Eleberri grafikoaren gidoigintza eta ilustrazio topaketak egin dira bigarrenez Donostiako Artelekun. Iaz bezala, Arkaitz Kano idazle eta gidoigilea eta Ignasi Blanch ilustratzaile eta ilustrazioko irakasle kataluniarra izan dituzte maisu ikastaroetan. Euskal ipuin tradizionalak oinarri, ilustrazioak eta narrazioak elkar elikatzen duten egiturak sortu dituzte binakako taldetan, ilustratzaile batez eta idazle batez osatutako taldeetan. Iaz, album ilustratuaren gainekoak izan baziren topaketak, aurten autoedizioa izan dute parte hartzaileek, Hizpide. Jo crec que sorgeix a partir de que hi ha cada cop més gent que vol publicar i vol dedicar-se al món de les editorials. Llavors, per exemple, a països com França hi ha una tendència a que la gent pugui crear com una mena d'opció paral·lela al que les editorials tradicionals ofereixen, no? Autoeditar no vol dir que tu t'editis perquè ningú ho fa, sinó que d'alguna manera fas una proposta també alternativa en aquestes editorials. És una tendència actual i que cada cop està creixent més. Edizio domestikoa da nolabait esateko autoedizioa. Argitaletxeek eskaintzen duten edizioa zaratago, prozesu guztia autoreak garatzen duen hori. Tailerrean istorio eta ilustrazioen bateratze prozesuaz gain, autoedizioak hasieratik bukaerara beharrezko dituen pausuak izan dituzte aztergai. Autoedizioa nola ez, argitaletxeen eskaera eta nahietatik edizio askoz ere libreagoa da. Autoedizioak libertade handiko espazioa da, autoedizioak esan nahi du nik egingo dudala, ez dela inbeste behar, autoedizioa badu izan dezake lujorako joera, baina izan dezake baita ere, esan nahi dut, dina hiru batekin egin daiteke liburu autoeditatu bat. Plegu bakarrarekin eta fotokopiekin. Moztu, doblatu eta kitxo. Orduan, bada serie limitatuaren xarma hori dauka, formato bereziaren xarma dauka. Lehen urtean ekarri zituen eredu batzuk, kristalezko malko batzuk sartuta zeuzkaten plastikozko poltsatxo bat izan daiteke liburu autoeditatu bat. Orduan, kutxa txiki eta desplegable bat izan daiteke. Hor, irudimenerako eta espazio handi dago. Eta hor ere ez da asko landu izan hemen autoedizioa. Pixka bat egiturara plegatu xamar gaude. Precisament el que et permet l'autoedició és ser lliure. Et pots permetre que, com que els codis te'ls marques tu, et pots permetre una llibertat absoluta que possiblement, si treballessis per editorials tradicionals, no podries permetre tu. És per això. Llavors, al revés, jo crec la llibertat absoluta. Teknika eta formatu libreak erabiliz, Euskal Herriko 5 ipuin tradizional berrikusi eta egokitu dituzte, ilustratzaile eta idazle elkarlanean. Autoedizioa oinarri, prozesu osoan elkarlanean aritu dira bikote parte hartzaileak. Ezin esan gabe utzi literaturaren eta ilustrazioaren alorretan esperientzia handiko pertsonak direla tailerrean parte hartu dutenak. Treballar amb la cultura pròpia és molt interessant, no se sol fer. Jo crec que aquí teniu històries molt vàlides i les quals no s'han tractat ni s'han representat mai a manera d'àlbum il·lustrat, amb imatges interessants, maques, i interpretades per autors actuals. Llavors, per això que vam pensar que les històries tradicionals són suficientment interessants i importants de fer que la gent i els nens d'ara les coneguin, perquè si no es podrien arribar a perdre. Egon direna da bi joera nagusi, ezta? Batetik ipuin tradizionala hartzea oso modu hertsian, edo nahiko modu hertsian, eta egokitzea gaur egunera. Demagun garaia aldatzen da, baina errespetatzen da hezurdura tradizionala oso ondo. Eta horrek sortzen ditu bentajak, abantailak, baina baita desabantailak ere. Oso ondo asimilatzen da aita batek bere alaba ezkondu araztea ipuin tradizional batean. Baina aldiz, hori gaur egunera ekarrita,
sortzen dagoelako distorsio bat. Orduan, hor ikusi ditugu ze arazo sortzen diren garaiz aldatzen denean historio tradizional bat. Historio tradizionalak badauka kutxa beltz bat edo badauka bizkarrezur bat oso findua, oso eraginkorra dena, baina garaiz aldatzen denean ajusteak sortu behar dira, bestela ez du sortzen dalako distorsio bat, ez? Eta hori oso gai interesgarria da. Batzuek hartu dute modu desafio bezala esatea, adaptatuko dugu gaur egunera, gaurko garaira, supermerkatuetara ekarriko dugu personaje mitologiko bat, personaje tradizional bat. Beste bidea izan daiteke askoz ere askeagoa. Hartu detalle bat, eta detalle horretatik abiatuta ahaztu ipuin tradizional batetik hartu dugunik detalle hori, egitura dramatiko hori, edo personaje hori, edo rasgo hori, eta hortik libertade handiz jokatu, ez. Idazleen eta ilustratzaileen arteko harremana aspaldidanik da eztabaidagai editorialean zein idazle eta ilustratzaileen artean. Idazlearena da istorioa eta ilustratzailearena ura egoki ilustratzeko betebeharra, bien arteko komunikazioan datza arrakastaren gakoa, zein paper jokatzen du bakoitzak autoedizioan? Batetik nire ustez hor dago artistaren edo ilustratzailearen, idazlearen, sortzailearen oro har eta estrukturaren arteko talka. Badago idazleak lan egiten du, ilustratzaileak lan egiten du, baina gero behar du egitura bat. Modu askean lan egiten da normalean, bere mugekin, baina gero egitura batean sartu behar da hori. Liburu bat sortu behar da, zerbait salgarria izango dena. Hor beti sortzen da talka eta eztabaida, ez nola bitartekariak falta diren, bitartekari eziak. Kasu honetan editore galdera bat zen, badago album ilustratuaren editorerik Euskal Herrian, editore onik. Album ilustratua ez da aur literatura, zehazki da gauza oso espezifikoa. Eta erantzuna zen ez dago horretan espezializatutako editorerik. Beraz, bitartekari horiek sortu egin behar dira. Sortzearekin ez da aski, baita ere komunikabideetan eduki behar dute rezepzio kritiko bat, filtro bat sortu behar da, hor hezkuntza lan handiago egiteko. Hori batetik eta bestetik legoke ilustratzailearen eta marrazkilariaren eta idazlearen arteko harremana. Eta harreman horretan negoziatzerik badagoen, bakoitza bere aldetik egiten duen, testua eta irudia noiz sartzen diren kontraesanean, noiz elkar laguntzen duten, noiz batak bestea salba lezaken. Eta horiek ere eztabaida interesgarria dira. Iñasi Blanch ilustratzailea eta Arkaitz Kano idazlea. Elkarrekin sortutako liburu autoeditatu bat ikusiko ote dugu laster? Per mi és un plaer treballar amb un autor d'aquí, amb l'Arkaitz Kano. És un plaer sempre estar trobant-nos per oferir aquests coneixements i, per altra banda, l'entendre que tenim la possibilitat de compartir cultures diferents, idiomes també diferents, és enriquiment sempre. I, en principi, mentre pugui, em sembla que diré sempre que sí. Bigarren urtea da, eta egia esan inbiria sortzen du, 5 bikote aurrean eukita lanean jotasu haien proiektuei begira eta iritziak ematen batzuetan onerako bestatutan behar despistatzeko, bai sortzen zait inbidia lanean jartzeko, iritzi emaile arloa utzita. Nik uste egingo dugula zerbait.